Bai, guaike, bai, zutzen baserri sortzi negarre baskoa zen, da baserri bizizua zen. Bierrien, hasi arte, baserri zen bierrien joan, da gero gabez gau eskolara ero, beten zuen Durangora. Da haintze, sortu zuen, estango lanien bierrien azti. Gazterik, da denporaz, tornerik ez zuen ofizioz. Eta umetan, zer pasatu jakon gerra sasoia? Bai, 14 urte eukela, amendik gerri satorrela da, etxetik etanen joia zen. Da bere itoko jakoan, sartzi karabana morokon bat ero gertatzen zuen, da behibiaz sartu zuen bera, gazte-gazterik, da mobilizioa zen, Gernikaruz, da Gernikatik gero amaitu zuen, Kastrajanan amaitu zuen. Da berak kontetan zuen negarra eta nazala negarra, da berak negarra asko emiku zala olako edadiaz. Eta bera bakarrik joan zuen, familiako... Ero bekotorretik bera bakarrik joan zuen, bera kontetan zuen bakarriko hiela. Gero nahi zebalaten mobiliziote zekian, da besti, batxaren neskak eta teinazioaz, beste mutilaz, urte asko egita benez, oso gazti izan duen teinazio. Da tio bitor mobiliziote ero jokian gerarako prest.